Gaur udaletara bidali dugu Euskadiko udalerrietan turismo estatuak arautzeko eudelen gida. Turismoa gora doan une honetan, gure barne produktu gordinaren ehuneko 6,6ra heldu da, udaleremuan erregulazio bat izatea beharrezkoa dugu, udalei segurtasun juridikoa eman diezaien. Horretarako, tresna egokia plan orokorra da, eta ez ordenantza, zenbait udalek egin duten moduan, sententzia ezberdinek adierazi duten bezala. Gida berri honek irizpide komunen eta orientabideen oinarri bat eskaintzen ditu. Modu koordinatuan Euskal Udalerrietan etxebizitza eta logela turistikoen fenomenoa arautzeko, beti ere tokiko autonomia errespetatuz. Guzti honekin, udal bakoitzak bere diagnostikoa eta bere udalerriaren beharretara egokitutako erregulazioa egin dezala bilatzen dugu. Momentu ezin hobea da Euskadin turismo jasangarria eta kalitatezko turismoa bultzatzeko, eta udalok aurre hartu behar dugu erregulazio egoki batekin. Horrela, alde batetik etxebizitza izateko eskubidea babestuko dugu, eta bestetik zerbitzu publikoekiko oreka zainduko dugu. Bai, eta turistek gure herrietako bizilagunekin duten bizikidetza ere bermatu azken hauen eguneroko bizitza aldatu gabe.